Eta gaurko gaina berezia da, zeda pizka bat urte askotako, ia 18 urtetako laburpen bada, bilana da, ezta? Gu hasi ginenean, pentsatu genuen, bazeudela ikerle asko Euskal Herrian baztertuta, eta harrituta geunde. Eta Iruñabeleia gertatu zenean, izugarrizko poza hartu genuen, pentsatzen genuen lehendabiziko aldiz, arkeometria badakizue, arkeologiaren datazioez arduratzen den zientzia, pizka bat, zentzune pizka bat jarriko zuela Euskal hizkuntzala deitzan pentsatzen genuen, ezta? Ilusio handi hartu genuen, eta detxo, joan ginen Lorena López de la Calle, diputatuaren gana, eskatu genion datazio gehiago, baina bapatean etorri zen erasoa, atakea. Egun batean, El Correon bi orrialde faltsuak zirela. Hurrengo egunean, Gorrotxategi eta Bakarra, hurrengo egunean bi orrialde faltsuak zirela. Eta esango hemen zerbait gertatzen da, zerbait garrantzitsu dago hemen. Orduan, eskatu genuen diputatuarekin elkarrizketa, ara joan ginen Jon Urzulegi, Luis Maetxeberria, Urtsi eta Laurok, eta Lorenak esan zigun, txosten guztiek esaten dute hau batez faltsuak direla. Eta ezin dira datatu. Eta justo egun horretan, Eliseo Gilek eman zuen pentsaurreko bat kanporatu berria zen, azaroaren 19/2008an. Eta esan zuen Eliseok 3 gauza, eta ja ulertu genuen dara. Esan zuen, nik eskatu ditut 50 grafito datatzea, eta uko egin didate. Nik eskatu ditut kata kontrolatu batzuk egitea, eta uko egin didate. Ez da inor etorri ona galdetzera, paperak eskatzera, baloratu dute gure lana, guk politikari ematen diegun laburpen bat, oso laburra, ez duen ezer esplikatzen. Eta konturatu ginen hor, bazegoela arazo handi bat. Gero, egon ginen erakunde guztiekin, Euskaltzaindia, UNESCO, alderdiak, parlamentaria, Arabako Batzar Nagusietan, Sos Iruñabeleia elkartea eta Euskaren Jatorria gure aldetik egon gara 3 aldiz guztiekin, juntero guztiekin, eta izugarri izan da. Osea, ate bat itxita, baina itxita, ondo, giltzapean, hori da topatu duguna 18 urte hauetan, ezta? Gero egon zen beste eraso bat, eta izan zen Euskalduntze Berantiarra. Euskal Telebista batean, egin zuen dokumental bat esanez, euskera hemen hizkuntza etorri berria dela. Hemen zeltaz egiten zela, esan gure, oraingoan bai. Oraingoan Euskal Herriak berpiztuko da, jende altzatuko da, eta geldituko dute hau, porque hau da lotsagarria. Eta sorpresa berdina hartu genuen. Oso sinadura gutxi jaso genituen, hor ere lagundu ziguten Sos Iruñabeleiakoak, eta gu ibili ginen sinadura biltzen, eta Leopoldo Tugaza, ezagutuko duzue Durango orfanatua, eta Patxi Zabaleta, eta azkenean 20 sinadura, 25, 30 eraldu zen justu. Oso jende egitzi firmatu zuen Euskal Telebistaren eraso hau gelditzeko. Eta izan zen beste, ze pasatzen da hemen, herri honetan, ze pasatzen da. Gero oso gogorra izan zen eskabadorarena. Unibertsitateak atera zuen Lurmen, sartu ziren nahi eta lehenengo egin zutena izan zen eskabadora bat sartu eta zuntzitu. Ja 6 eremu zuntzitu dituzte, ja azken izan da San Juan konbentua, Iruñabeleian 6., 7., 8. mendeko aztarnak, hor izan zen, egon zen azken gunea, hirian, abandonatu zen, baina San Juan konbentua 300 urtez iraundu zuen, 300 urteko historia Iruñabeleian zegoen, sartut eskabadora dana, utzi dute justo dorrearen zatitxo bat beste guztia dana altzatuta. Eta pentsatzen genuen Euskal Herria altzatuko zela. Euskal Herria jarraitzen zuen izik. Eta berriro etorri da beste eraso bat, irulegikoa. Modus operandi berdina. Zorioneku, ondo induzkatu da, datatu da, Lurmen ere datatzera bidali zuen. Eta euskera dela danak pozik, eta berriro erasoa. Aldi berean, Fontes Linguae Baskonun, unibertsitateko 4-5 irakaslek zalantzan ipintzen. Ez dela euskera, ez daki zer, badaki zer. Eta berriro,
berriro, ez digute usten hau ere ez da. Biltzar honetan entzungo dira oso gauza interesgarriak, benetan baten bat asmoa baduzu arratzaldean ez egoteko, gomendatzen dizuet egoteko azken momentura arte, ze hitzaldi guztietan kontatuko dira oso gauza interesgarriak. Adibidat ematagatik zelutzatzen ari naiz gehiegi. Carmela Agirrek hitz egingo digu bere aitaz, eta bere aitak lan egin zuen asko ingeles, baina estatu batuetan bizi izan zen Barry Fields, eta bere ikerketan ikusten da Iberiera Ameriketan. Osea, Iberiera eta horrekin euskera eta hizkuntza asko, ze grafia batekin hizkuntza baino gehiago erabil daiteke, ez da bakarrik penintsulako hizkuntza edo Antonio Arnaizek esan duen bezala Afrikako leku batzutan edo Kanadetan. Badirudi Iberiera dela idazkekeraren forma zar bat nahiko zabaldu zela munduan. Bueno, gauza pilo entzungo dira, oso hitzaldi interesgarriak egongo dira, oso debate politak egongo dira, etorri dira Xavier Rementeria eta Ander Roskubas, eztabaida polit bat zabaltzeko aitz erroari buruz, eta uste dugu nahiko emankorra izango dela ikusteko ze unibertsitatea daukagun, eta zer egiten ari den euskerarekin. Eta besterik gabe, egun ona oparitu, bai eskertu noski Segurako Udalari, utzi digu areto hau, gero talde bat ere lagunduko du Bazkaria prestatzen, orduan, eskerra Segurako herriari, leku aparta hau eta laguntza ezinbesteko hau eskaintzagatik. Eta besterik gabe ja, islariak hasiko dira.